Bueno, horrela da, ez? Guk uste dugu Bizkaiko Diputazioak aurkeztu dituen aurrekontuak eskumakoak direla eta gainera, gure ustez, gaur egune bizi dugun egoera sozioekonomikoari ez diotela aurre egiten. Batez ere, enpleguari dagokionean, ezta? Ez dugu uste aurre kontu hauekin enplegua sortuko denik. Eta hau izango litzateke momentu honetan segurunik Bizkaitarron kezkarik nagusiena, ezta? Hor, aurrekontuei buruz hitz egiten dugunean, beti gastuan pentsatzen dugu automatikoki, ez? Baina, lehenengo eta behin, pentsatu behar dugu, bai diru sarrerak eta gastuak daudela, ezta? Diru sarrerei dagokionez, fiskalitatea aipatu behar dugu, ez? Zelan biltzen den dirua. Eta, guk uste dugu, ez dela modu progresiboan, ez dela modu ekitatiboan egiten, ez da? Adibide bat, esateagaitik, ez dakit, langile batek 15 euro ordaintzen dituen bitartean, kapitalaren errentak, edo kapitalaren errentek euro bakar bat ordaintzen dute. Eta hori, ez da bidezkoa, ez da? Nik uste dut, olako datu batek ezer pentsa eman barko ligukeela. Orduan, Bilduk fiskalitatea aldatu nahi du eta fiskalitatearen inguruko eztabaida sakona zabaldu nahi du. Gure asmoa da gehien daukanak gehiago ordaintzea. Eta hor ere, nik uste dut, bizkaitar gehienak ados egongo liratekeela. Gero, nik uste dut ere, ezkerreko ikuspegi batetik, gizarte ekintza aipatu beharreko beste puntu garrantzitsu bat da. Diputazioak esaten du, gastuaren edo diruaren 51% gizarte ekintzan gastatzen dela, baina hori ez da egia. 21% baino ez da gastu olako sozialetan ez gizarte ekintzan gastatzen. Eta diputazioak 51% dela esaten duenean, gezurretan ari dela esan behar dugu argi eta garbi. Honez gain, gizarte zerbitzuen sare publikoa ere ez dela euren lehentasuna salatu nahi dugu, ez? Gastatzen den, gizarte ekintzan gastatzen den diru gehiena azpikontraten bidez da. Euro bat gastatzen da enpresa publikoetan eta 2,5 euro enpresa pribatuetan. Eta guk hori ere ez dugu ondo ikusten. Gainera, gizarte ekintzarekin jarraituta beste puntu bat azpimarratu nahi dugu eta berdintasunaren gaia da. Orain arte, lehendakaritzan edo kabinetean egon den zera bat izan da, puntu bat izan da, orain gizarte ekintzara pasatu dutena, baina gure ustez egokia ez dena. Gainera, gutxiago gastatzen da honetan eta talde feministei diru laguntzak murriztu egiten zaizkie. Zalatu nahi dugun beste puntu bat gardentasun falta da, ez? Bizkaiko aurrekontuetan merkataritzako foru enpresek ia ez. Aurrekontuaren laurdena baino gehiago daramate 26%, eta enpresa hauek kontrol publikotik kanpo daude. Hau da, diru laguntza jasotzen dute, diputazioak euren akzioak erosten ditu, baina gero enpresa horiek diru horrekin zer egiten duten gure eskuetatik kanpo dago. Eta hor, berriro ere dinotzuet, azpikontrata asko daude, gainera, enpresa horietako langileak ere nola kontratatzen diren ere, ez dago bat ere garbi. Eta, bueno, guk bestetik txartu ikusten dugun beste puntu bat, udal finantziazioa da. Udal finantziazioa ez da nahikoa, gainera murriztu egin nahi dute, 1,75 murriztu nahi dute, eta batez ere, bueno, udalkutzak eta gizartekutzak ere 1,6 jaitsiera egiko luke. Gizartekutza oso importantea da, batez ere adineko jendearentzat, zainduz, eta etxezetzeko diru laguntz, etxezetzeko laguntzak eta horren bitartez egiten direlako. Gure ustez, udaletxeak dira herritarren gandik hurbilen dauden instituzioak eta indartu beharko genituzke. Ekonomia sustapena da, aipatu nahi dugun beste puntu bat, gure ustez, batez ere krisi garaian egon da, departamentu honek, sail honek, aurrekontu handiagoa izan beharko luke eta ez da horrela jaitsiera eduki du eta gainera kontuan hartu behar dugu hemen ere turismoa sartu dutela, beraz sail honek eduki duen jaitsiera
handiagoa izan da. Eta gure ikuspuntutik ekonomia sustapena izenak berak dinuen bezala oso puntu importantea litzateke krisi garai baten, ez da? Bestetik herri lanak ere badaude, urte askotan herri laneko saila izan da zerarik ondiena, ez da? Saila ondiena Bizkaiko Diputazioan. Hor, holako lan erraldoiak egin dira, supersurra, hartzandako tunelak, baina gero porrota izan dira. Zorpetzea ekarri dute, Bizkaiko Diputazioak kredituak eskatu behar izan ditu obra erraldoi horiek egin alizateko, baina gero egia da bizkaitarrok ez ditugula erabiltzen. Horregaitik esaten dugu porrota ekarri dutela, ez? Baina ez bakarrik porrota, kontua da, zorpetzea handia dagoenez obra horiek egin alizateko, zor horrek baldintzatu egiten ditu aurrekontu osoak, eta ez guk askotan zalatu izan dugu asfaltoa eta porlanaren mentalidadea nagusia dela eta sarritan bestelako beharrizanei ez diela erantzuten Bizkaiko Diputazioak. Gero, badago ere beste sail handi bat, guk saskinazki deitzen dioguna, hor kultura, euskera, kirola eta sartu dituztelako, ez? Baina hor ere gure salaketa elitismoa da, ez? Kultura eta kirola elitearentzako kultura eta kirola baino ez da. Zan nahi dut, euskalduna jauregiak edo Guggenheimek dirutza eramaten dute, baina gero adibidez aktore gazteentzako bekak oso diru gutxi, beketan oso diru gutxi gastatzen da, ez? Eta guk hori salatu egiten dugu. Gauza bera pasatzen da kirolaren kasuan, Athleticek edo San Mames berriak dirutza eramango dute 9.000.000 terdi inguru eman nahi dizkio Bizkaiko Diputazioak Athleticeri eta udal kirolak adibidez 1.000.000 bat baino ez du eramango eta azkenengo bi urtetan jaitsiera ikaragarria izan du sail honek, ez? 10.000.000 baino gehiago ziren 2010ean eta 2012an 1.000.000 eta gutxi izango da. Guk ere uste dugu kirola eta kultura herriarenak direla eta ez elite batenak. Bai, horrela izan da, ez? Egia da Eusko Alderdi Jeltzalearekin birritan bildu garela, lehenengo batzarra oso batzarra labur eta laburra izan zen, ez? Gainetik euren aurrekontuak aurkeztu zizkigun Iruarrizaga jaunak. Gero bigarren batzar baterako deitu ziguten eta hor zuzen-zuzenean izan ziguten gure abstentzioa nahi zutela. Baina guk hori ez dugu horrela ulertzen, ez? Gure ustez aurrekontuak herriaren zerbitzura egon behar dira eta ez da botu trukaketa hutsa izan behar. Orduan hor egia da eskumak asko batzen duela eta zoritzarrez hori izan behar dugu, ez da? Eskumak batu egiten du eta Eusko Alderdi Jeltzaleak Alderdi Popularrarekin oso errez lotu du akordioa, ez? Gainera hemen ere salatu nahi dugu Alderdi Popularrak hasieran aurrekontu hauek irrealak zirela esan zuela eta oso denbora gutxian, oso denbora laburrean iritzia aldatu eta akordioa lortu dute Eusko Alderdi Jeltzalearekin.